Urtero bisitari asko Urtero bisitari asko erakartzen dituen jarduera da gaurkoan Ezkiora etorri gara Igartubeiti baserri museora. Izan ere baserriko sagar prentxaketa zuzenan ikusteko urteko une bakarra da gaurkoa edota aste honetan sagardo astean egiten ari direna. Goizan goizetik jende asko gerturatzen hasi da eta ongi etorria eman diete antzezlan batekin Igartubeiti baserrian 17. mendean bizi zutena isalatzeko. Jarraian eguerdiko 12etan sagar prentxaketari ekin diote, Igartubeitiko dolarea martxan jarri dute kirikoketa erritmora mendeetan zehar egin ohi zen bezala. 11 telebista gaurkoan lekuko izan da, honen lekuko izan da, ikusteko aukera izan dugu eta benetan ikusgarria izan da. Bisitari asko izan dira gaurkoan Igartubeitin, esaterako Euskal Herritik eta mundu zabaletik etorri dira eta esaterako hona hemen daukagu Aileen Kaliforniarra, entzun dezago. Kaixo, mi amo Aileen. My first time visiting the Basque Country. I love it here. I love the cider house. Beautiful experience. It only happens once a year and today's my lucky day to have this beautiful experience. Delicious, delicious cider. Gipuzkoako Igartubeiti baserri museoa sagardo astea ospatzen ari da. Urriaren 10-etik 17-ra, igandera bitarte. Deigarriena baserriko prentxaketa zuzenean ikusi ahal izango den urteko aukera bakarra dela. Antzerkiak, kirikoketa, erakustaldiak eta erakusketak izango dira aste osoan zehar. Prentxaketak ikusle asko erakartzen ditu eta museoak iraunkortasunarekin duen konpromisoarekin jarraituz prentxatutako sagar guztia Ezkio itsasokoa da. Hitzordu honetan duela mendeetako jarduera honen lekuko izan daiteke bertaratzen den oro, dolarea martxan eta sagarraren prentxaketa zuzenean ikusiz. Urriak 12, 14 eta 15-eko sagar jotzetan kirikoketa talde bat izango da. Kirikoketa sagarrak jotzen sortzen den erritmo soinua da. Sagardo asteak Igartubeiti baserrian bizi izandako pertsonaien bitartez Igartubeiti baserria ezagutzeko aukera eskaintzen du. Asteburuan eta jaiegunean antzezpenak izango dira. Urretxu Zumarragako Karmakros antzerki taldeak eta Amaia Ruiz de Galarretak aktore tolosarrak Kortaberri familia 17. mende hasieran baserrian bizi izandako antzestuko du. Sagarra jarduera honetako protagonista izango da. Sagardo astean ostera Igartubeitiko sagarrondoetako sagar mota ezberdinen erakusketa ere izango da. Egun hauetan Igartubeitira hurbilduz gero euskal kultura eta sukaldaritzaren jatorria eta berezitasuna ezagutzeko aukera ere izango duzue, mundua lau zaporetan margotuta erakusketaren bitartez. Plaza mugatuak dira beraz bertaratu nahi ezkero gogoratu aurrez izen ematea. Euskal Herrian edartzen ari da behien artean zabaldu den gaixotasun hemorragiko epizotikoa. Gipuzkoari dagokionez 890 kasu zenbatu dituzte dagoeneko lurraldeko 315 etxaldetan eta hildako kopuruak ere gorantz egin du. Testuinguru honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak laguntza emango die abeltzainei 400.000 euro bideratuko ditu eta bestalde duela aste batzuk ere gaitza hau zabaltzen ari zela ikusita foru erakundeak erabaki zuen animaliei gaixotasunari aurre egiteko aplikatzen zaien larrialdizko tratamendua 100% ordaintzea eta ari gehitu bartzaio oraintsu bertan onartu duten neurri hau. Gaixotasun hau nola ari den edatzen, ene sindikatuko Gariko Itznazabalek azalduko digu, entzun dezagun. Esaten du, animali asko asintomatikok diela, ez du sintomaik manifestatzen, eta gero batetik besteako kruzea ala eta guzti ziten do, moskito ginen do vektore lana, ez? Orduan, ziztatzen do animali bat, alige moskito bat ez, mordo bat izango dira, beste animali batzuta juten diena eta kutsatze lana oik egiten du. Eta dirudinez, moskitok sartzen duen virus kantideen arabera, eragin gehiago edo gutxi edukideke animalitan.
Igande honetan urriaren 15ean landa eremuko emakume nazioarteko eguna izango da, aspalditik gure ama, amona eta arbasoak bizitzaren zaindari eta ingurune naturalaren zaintzaile izan dira. Askotan ikusezin eta isilduak gure familia, komunitate eta ingurune naturalen zaintza euren bizkarretan eraman dute eta testuinguru honetan egun honekin bat eginik hainbat jarduera antolatu dituzte emakume nekazariak balioan jarriz eta ikustarazteko. Aitortza egingo zaie eta hemendik ere esan nahi dugu emakume nekazari euskalduna funtsezkoak dira Euskal Herriko lehen sektorean. Biharrai erantzuteko eta tresna bezala funtzionatzen dugu, orduan testuinguru hortan antolatzen dugu horten ere aurtengo batera jotzia, greba horta behi dago esango dugu pasaria beha indartzeko, eta baitxare antolakuntza propio bat bultzatzeko, eta neska gazte bezala ere zaintza gatazko, zaintza sistemak zen modutan zeharkatzen gaitxun horren inguruan teorizatzeko gure posesiotik, baitxare ongoia beste posesio batzetatik izketan ingo duguen jendiak, eta horri erantzuteko ere testuinguru honetan batera jotzia. batean egindako grebaren testuinguruan emandako gertakariengatik epaituak izan behar ziren Tubacexeko 2 langileren aurkako epaiketa bertan bera gelditu da. Langileetako batek fiskaltzarekin eta akusazio partikularrarekin akordio batera heldu eta 4 hilabeteko espetxe zigorra eta isun ekonomikoa onartu du. Ertzaintzaren akusazio partikularrak 3 urteko kartzela zigorra eskatzen zuen langilearentzat, agintaritzaren aurkako atentatua eta lesioak leporatuta. Beste langilearen kontrako epaiketa atzeratu egin da. Atxiloketa egin zuten ertzainek lekuko bezala agertu behar zirenak deituak izan ez direlako. Epaiketa azaroaren 10ean burutuko da Gasteizko epaitegietan. Hau ez da Tubacexeko grebaren inguruan egondako lehenengo prozesua. Pasadeen urteko azaroan epaile batek enpresaren langile bat kargu guztietatik absolbitu zuen. Uztailean berriz, langile batek 6 hilabeteko espetxe zigorra jaso zuen. Irailean bestetik elkartasun mobilizazioetan parte hartu zuten Aiaraldeko 3 bizilagunen kontrako epaiketa bertan bera geratu zen eta azaroaren 27 atzeratu zen. Aspalditik, Japonia lehentasunezko herrialdea delarik, Euskadi Basque Country 2025 estrategia barruan kokatzen dugu.
Aspalditik ehuntzen ari gara eta sintonia onaren eta Japoniaren eta Euskadiren arteko benetako lankidetza estuaren emaitza da. Borondate alde bietatik dagoala, guk aldez aurretik ere azaldu genduen, euren aldetik argia izan zan atzo, eta nik usteot orain lanean jarraitzeko urrengo pare bat astetan, ez dakik oraindik investidura deialdia noiz izango dan gainera, baina azaroak erdikalde horretara gitzi gora bere ibiliko da, eta nik usteot borondatea badagoala, eta zeren gainean hitz egin bebai, gitzienezko itzura hon bat hartzen dugu. Lanerako, behintzat zabaldu da bide egoki bat. Elikadura burujabetza eta jasangarritasuna ardatz dituen esperientzia pilotua da elikaldia. Bilbo Zaharra eta Zazpikaletako bizilagunen kontsumo ohiturak aztertu eta eraldatzeko auzolan dinamika hain zen ere. Urriaren 16an elikaduraren nazioarteko eguna da eta elikadura burujabetzaren aldeko ekintza eguna baita ere. Hori dela eta aste horretan hainbat jarduera antolatu dituzte eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Urtzi Ugalde elikaldiko kidea. Kaixo Urtzi. Iepa, egunon. Beno, aipatu dugu ezta, elikaldia antolatu duzue, urriaren 16tik 21 bitartean, zein da elikaldiaren helburua? Bueno, zuk esan bezala, azken finean ardatza da elikadura burujabetza eta jasangarritasuna, ez? Eta hain zuzen ere, elikadura bezalako gai potolo batean. Potoloa, baina aldi berean, askotan deskuidatzen duguna edo inertziaz egiten dugun jarduera bat, ez? Orduan, bueno, aste baten egun horietan, nahi duguna da, pixka, kontzientzia hori piztu, ardura gehiago eduki gugan, gure planetarengan, gure ekonomiarengan. Elkarlana delako, proiektuko ardatzetako bat. Elikaldia antolatu duzue beraz, urriaren 16tik 21 bitartean, ze intzuk izango dira, jorratuko dituzuen gai nagusiak izan ere, aste horretan, hainbat jarduera antolatu dituzue, konta iguzu Urtzi. Bai, azken finean elikaldian nolabait 3 rol edo daude jokoan, ez? Alde batetik daude elikaguneak, 60 bat izen eman da, hau da saltoki txiki eta taberna txikiak. Beste alde batetik daude elikaproduktuak, bai, 200 bat inguru registratu ditugunak, ikusi duguna diagnostikoa egiterakoan, taberna eta saltoki txiki horietan eskaintzen direnak, hau da gertukoak, sasoikoak edo ekologikoak diren produktuak, eta azkenik eta importantena elikalagunak, ez? Oin justo izen emate bete-betean gaude, eta orduan 3 rol edo aktore hauen artean pixka bat jardungo gara, eta kontsumoaz haratago, proaktibidade horretaz haratago, hainbat jarduera egingo ditugu, ez? Eta, bueno, bai astelehenean agerraldi publiko batekin hasiko gara, gero, elikasosketaren irabazleen izenak emango ditugu, elikalagunak izateko, sartzen zara baita ere, 30 bat produktuen sosketan. Baita ere, egun horretan bertan, astelehenean biragunean, egingo dugu berbalagun bat berezia elikadurari buruz. Hainbat jarduera da, egia esan, danak buruan ez ditudanak, ez? Baina, egongo da baita ere jardunaldi batzuk, oso potenteak izango direna, Via Campesinako jendea baita ere etorriko da, gero iparraldeko jendea, Urduñako esperientzia baita ere horme gainean jarriko dugu, hau asteazkenean izango da boluntan, elikaderi bat ere burutuko da ostegunean, eskola jarduerak egongo dira elikadurari buruz bai Mujikan eta bai Atxuriko eskolatan,
Gero ostiralean ere potentea izango den bertso dastaketa bat daukagu, Bilbo inguruko bertsolariak parte hartuko dutenak eta kalderapekon izango da hau. Eta gero amaiera emango diogu elikaldiari larun batean, ez? Larun batean egingo dugu ogia egiteko tailer bat goizean, baita ere egingo dugu triki pintxo poteo bat elikagunen inguruan, pintxo lehiaketan parte hartu dutenen inguruan, eta amaiera jaia bira kulturgunean, ez? Kontzertuekin eta elikapintxo txapelketako irabazleei saria emonez. Aipatu duzu, ez da urtzi, 11 jarduera entolatu dituzuela, elikadura burujabetza eta jasangarritasuna ardatz, ez da? Ez dakite ikuslei mezu bat zabaldu aldiezun edo gonbite bat elikaldi honetan parte hartzeko eta, aste horretan, urrengo astetik aurrera, antolatuko dituzuen jardunaldietan parte hartzeko. Bai, batez ere hori, Alde Zaharra eta Bilbo Zaharrako lagun guztieri, bizilagun guztieri, edo lan egiten duten guztieri, edo jarduera komertzial bat egiten duen orori elikalagun bezala apuntatzeko, oraindik ere izen ematea zabali dagoela, elikaldia.eus atarian, eta gero bestetik esatea, esperientzia piloto bat dela, ez? Eta honen helburua baita ere da, jakitea olako jardun bat, hau da, Euskaraldia bezalako jardun bat elikaduran, zentzuriko daukan edo ez, eta poliki-poliki, igual Euskal Herrira zabaltzeko asmo horrekin, ez? Orduan, 11aren jartzuna aprobetxatuz Euskal Herrira zabaltzeko mesua baita ere, eta ia animatzea danok, bakoitzaren esparruan, auzoetan eta herrietan, halako ekimen interesgarriak egitera, desberdinen artean, ez? Azken finean, hemen gaudelako, bai herritarrak, herri mugimenduak, komertzioak, baita ere instituzioak parte hartu behar dute, komunikabideen babesa izan du baita ere 11 eta berriaren partetik, danon artean gauza politak egin daitezkelako elikadura burujabetza eta jasangarritasunean. Eskerrik asko Urtzi Ugalde, gurekin izateagatik, elikaldiko kidea eta animo jardunaldietan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, agur. Tokiko produktuen astea heldu da Iruñeko Gaztelu plazara. 8. edizioa da aurtengoa eta Nafarroko produktuen erakusleio izateko helburua du. Bertako produktua, ekologikoa eta mimo handiz landutako elikagaiak plazari itzulia ematen dioten hainbat postuetan topatuko ditugu. Oso importantea da lehenengo sektorearentzako kontakto direkto produktoreak eta konsumidarearekin lotzea, jakitea, nolakoa dira produktuak, nola egiten duten produktu hori, eta baloratzeko hain importantea, ze importantea da berarentzako produkzio, kalitatezko produkzioa egitea, eta baita ere jakitea nola egiten duten produktu horiek eta garantizatzeko bere kalitatea. Oso importantea da jakitea hori. Hemen Gaztelu plazan daukaguna da azkenean Nafarroako alimentazioaren irudi politena, goxoena eta gertuena. Seria onak, bertakoak eta oso langile onak bere produktotan. Azokaren helburua Nafarroako aberastasuna gertutik gizarteratzea da. Merkatuaren bueltan dauden ekitaldi guztiak lotuak dira elikadurarekin zein gastronomiarekin. Katak, landa garapenarekin lotutako gaiekin zine emanaldiak, eta aurten gainera bertakotasuna baliatuz konsumitzeko manera bat bertze espazioetara iristeko elikadura saiakera eginda. Gisa horretan, Iruñeko hotelekin akordioak izan dira bertako produktuekin gosariak egiteko.
Hori guztiarekin batera, unibertsitateko jantokietan, jatorri deitura duten produktuekin menuak egin dira. Denetik, bizka bat azkenean Reino Gourmet bezala aukeratzen ditugu Nafarroan egiten den azkenean bai produktu guztiak, eta alden eskaintza zabalena. Baina hemen oso garrantzitsua izaten da beti gaztarena, esnekiak, estia, azkeneko urteetan estia da gorantzari joana, eta gero, pastak, gozokiak, konserba beraiek, agate derivatuak, txerrikiak, garagardoak ere badaude, ardoa ekologikoak, pixka bat azkenean Nafarroako toki hain ezberdinetatik datozen, hain produktu ezberdinak. Guk egiten ditugu behi esnekiak. Egiten dugu esne pasteurizatua, jogurra, gasna freskoa eta gasna guria. Eta ondua ere hasi gara pixket. Eta gure diferentziazioa izan daiteke gure esnekiak badirela larretan elikatzen diren behiekin, ez dela osoikoa sektorean. Auriz berritik, Nafar Pirineotik. Normalen izaten dugu gasna freskoa, Burgos estiloko hori, eta gasna guria. Bai, normalen hilabetetxo bat birekin atratzen duguna, baina orai hasi gara pixket ere jago ontzen. Eta dela 25 urte hasi ginen ekoizten mermeladak. Eta badugu etxeko fruta, frango peliki beire. Hango sagarrak etxekoak dira. Eta aldugun guzia etxeko produktu lantzen dugu edo alik eta hurbilenekoak. Lehenik eta behin kalidadea da lantzen duguna. Gero, hasi ginen normatibak eskatzen zuen bezala, mermelada estrabatzen 150 azukrea eta 150 fruta, baina nire gustoko dulze gizien. Eta pixkana joan gara jeitxiz azukre kantidadea, eta horre geratu gara 170 fruta freskoa, beti fruta freskoa lantzen dugu, limoizukoa eta azukrea, ez dugu aditiborik erabiltzen, behar denean pektina, baina bestela ezer. Igandera arte, Nafarroako bertatik bertarakoen elikagaiez gozatzeko parada hortaz, Iruñeko Bihotzean. Jarraitzen du eta eremua etengabe ari da erasotzen Israel. Egoera humanitarioa gero eta okerragoa da, dagoeneko 338.000 desplazatu baino gehiago daude, egun bakar batean gainera 75.000 izan dira. Bai, gainera kontuan izan behar dugu desplazatu horiek Gazaren barnean direla, ezin dute atera kanpora, Gazatik kanpora muga guztiak itxita dituztelako. Zentzu horretan uste Israelek bere mehatxua betetzen ari dela, argi eta garbi izan zuen argindarra, ura, erregaiak, botika, janaria, hornidura guztiak etengo zituztela eta Gaza suntsituko zutela, eta zentzu horretan bere hitza betetzen ari dira eta bizitzen ari garen egoera, izugarrizko hondamendi humanitario baten aurrean gaudela esan genezake, izan ere aipatu duzu, dagoeneko elektrizaziorik ez dago Gazan, horrek izugarrizko
egoera izugarri komplikatuko du, zeren eta, edozein laguntza humanitarioa jasotzeko ere aukerarik ez dago, ospitaleak ez dakate argindarrik, izugarrizko bombardaketak egiten ari dira, izugarrizko hildako eta zauritu kopurua izaten ari dira, eta Gazako ospitaletan ez daukate zauritu hauek hartatzeko aukerarik, horretan, ni uste behar bada ere hitz egin beharko genuke mendebaldeko zurikeriaren inguruan, hemen ez da aipatzen laguntza humanitario hori nola helarazi, inorrek ez duzue zalantzan jartzen Israelek sarraskia burutzeko eman dioten karta zuria, eta azkenean guztiok batu ikusten dugu beste behin ere, behar bada ere aipatu beharko genuke ez dela Israelek Gazaren kontra egiten duen lehen erasoa, zoritxarrez azken urteotan beti eta berriz errepikatzen den irudiak ikusten ari gara, baina behar bada oraingoan ere, behar bada maila horretan beste pauso bat eman dute, eta gertatzen ari dena izugarria izaten ari da. Badirudi gainera, Israelek ez duela asmorik batzera egiteko eta horrela jarraituko duela. Aipatu dugu, Gazak momentu honetan ez duela argirik, egia da ospitaleetan larrialdirako sorgailuekin daudela, 2-4 eguneko tartea iraupena izango dute sorgailu horiek, baina behin egun horiek igarota egoerak okerrera egingo du. Eta gainera lehen aipatu duzu zuriketa, ez da, Martzelo, tartean adibidez, Alemaniak eta Austriak laguntza hori bertan bera ustea erabaki dute? Bai, azken aldian egia da Palestinarekin ematen den elkartasuna kriminalizatzen aurrera pausuak eman direla. Eta ez da lehen aldia, laguntza humanitario hori Hamasen laguntzarako desbideratzen dela gisa horretako salaketak mahai gainean jartzen direla. Azken finean gogoratu behar dugu Gaza, Zisjordaniak ere egoera oso latza bizi du eta laguntza humanitarioaren beharra dauka, baina Gazaren egoera behar bada oraindik larriagoa da. Erabat itxita dagoen eremu bada, 2.300.000 lagun dira bertan, ez daukate oinarrizko zerbitzuak beraien kabuz zuzenean kudeatzeko aukerarik, beti ere kanpotik heltzen zaien laguntzaren menpe daude, eta horren aurrean, Israelek ere esan genezake laguntza humanitario hori beste arma bezala erabiltzen ari dela. Azken finean, Gazako populazioa ito edo erail nahi du zuzenean, eta horretarako ere hornidura horiek moztea erabaki du. Esan bezala, Europako eta mendebaldeko beste herrialdeekin oniritziarekin. Azkenean badirudi Europako batasunan estatu batzuek ez dutela pausu hori eman nahi, eta azkeneko diru laguntza humanitarioaren hornidura hori etetea ez dute erabaki momentuz, baina azkenean ikusten dugu, duela urte batzuk pentsaezinak izango ziren neurriak dagoeneko agenda politikoan ezarrita daudela. Neurriak aipatu dituzu, izan ere, nazioarteak neurriak jar ditzaken bakarra da, Israelek eraso horiek gelditzeko edo, egun hauetan, hainbat adierazpen entzun ditugu nazioarteko ordezkarien inguruan, nola balatu genezake ordezkarien adierazpen horiek eta euren jarrera? Ni uste egia esan palestinarrek ez daukatela itxaropen handirik nazioarteko erakundeetatik heldu daitezkeen laguntzaren inguruan. Begiratzen egondu naiz eta nazio batuek erresoluzio ugari onartu dituzte Palestinaren alde eta Israelen politikaren kontra. Adibidez, azkena 2016 urtekoa da eta Israelek burutzen ari den kolonizazioaren kontra egiten du eta kolonizazio hori gelditzeko deialdia egiten du. Hori esan bezala 2016 urtean izan zen, eta ordutik kanona Israelek kolonizazio hori mantendu eta areagotu egin du. Azken finean beti ere esaten da, negoziazio baten inguruan dagoela konponbidea, baina nire horretan ere kezkatiak izateko elementuak ditugula. Azken finean konponduko da egoera edo konponduko zubeten bat helduko da, baina zoritxarrez egoera ez da sakonean konponduko edo eta datozen hilabeteotan edo urteotan berriro izango dugu beste
beste sarraski bat edo beste hondamendi humanitario bat. Azken finean ni uste Israelek oniritzia dauka bai mendebaldeko estatuen partetik eta azken aldian ere herrialde arabiar ugarirekin harreman diplomatikoak eta negozio ekonomikoak burutzen ari da, sinatzen ari dira, eta zentzu horretan, ni uste azkenean beste behin palestinarrak bakarrik daudela eta nazioarteko komunikatzeak berriro ere begiak itxiko ditula pairatzen ari garen hondamendi larri baten aurrean. Ane Barrenetxea Subako abeslariarekin kolaboratzeko ideia sortu zen lehen urteko Durangoko azokatik. Bertan azokan ginala niri bapatean bururatu zitzaidan ja bagenekalako ideia aurten zer egingo genuen eta esan jo, Sua bada talde bat aspaldian elkarrekin jo ez deguna askotan kointziditu eta jo, alare ustez kodigoak partekatzen ditugula, antzeko estiloa jotzen ditugula eta jo, ondo legoke pixkat gure arteko sinbiosi hori sustatzea edo behartzea, eta esan genuen, horretarako guaien gozan berarekin kolaboratzea. Eta holaxe izan zen, galdetu genion, eta oso ideia ona iruditu zitzaion. Lier, Ane Barrenetxearen laguntza izan du aurkeztutako azken abestian. Sua taldearen abeslariak eta lider Nandok beraien ahotsak elkartu dituzte hortzak izen hartu duen kantan. Amorrua, mehatxua eta hortzak erakustearen inguruan hitz egiten duen lana. Hori gure betiko amorrua edo pixkat gitarraren distortzioa eta kolpe, bateria kolpe fuerteak, nik uste frenetismoa, hori delako abestiaren ezaugarri, de hecho, azten danetik ja oso frenetikoa da. Eta gero, Ane eta Bion arteko ahotsen harmonia nik uste oso ondo gelditu dela. Berak ahots finagoa daka, nik igual ez dakit nola deskribatu nire ahotsa egia esan, baina Bion ahotsak nik uste oso ondo funtzionatu duela. Lier taldearen ibilbidea 2015ean hasi zen. Urte hauetan zehar, 4 lan luze argitaratu dituzte. Hauts, tenpluak erre, hemen eren sugeak daude, eta hutsa zen helmuga. Hauei, Versus izeneko lan motza gehitu behar zaie oraingoan. Versus taldearen azkeneko lana izan daiteke. Izan ere, Lierreko kideek atsedenaldi bat hartuko dutela iragarri zuten irailean. Etenaldia egitea erabaki dugu azkenean 8 urtez egon garelako hor lanean, lan jota fuego eta ez degulako perspektiba hartzeko arnasik hartu ere egin. Orduan, gogoa genuen gelditu eta gainera gelditu noiz bueltatuko garen jakin gabe. Nik momentu honetan esango nuke baietz badugula intentzioa itzultzeko, baina inkognita bat da, eta horretarako hartzen dugu atsedenaldia. Ideia hori benetan ezur mamitzen den jakiteko. Eta ikusi, agian penaz erabakitzen dugu, beste etapa baten gaude eta ez gera itzuliko. Orduan, horregatik ari gera pixkat, ez dakigula, etenaldia aurreko bolo hauek ez dakigu azkenak izango diren edo ez. Orduan, gomiatzen jendea etortzea, ze benetan, eta hau benetan da, ez da estrategia bat. Ez dakigu zer gertatuko den. Etenaldiragoa zela, hori badakigu. Ez dakigu urtebete 2 urte barru itzuliko garen edo ez garen itzuliko, orduan ez dakigu. Biraren kontzertuak martxora arte luzatuko dira. Ustaritze, Gernika, Innsbruck, Karlsruhe, Amurrio, Gasteiz edota Bilbon egongo dira besteak beste. Azkeneko kontzertua Donostian izango da, martxoaren 2an. Ondoren, taldeak atseden hartuko du 9 urteko ibilbideari. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusia ekiteko unea. Izan ere, bihar abiatuko da Usurbilen batera jotzea, eta horregatik gaurkoan gurekin ditugu Uma Bolazia eta Usue Alkorta, Euskal Herriko neska gazteak sareko kideak. Kaixo Bioi eta ongi etorri.
Kaixo, bai. Eskerrik asko. Bueno, bihar abiatuko da batera jotzea, prest, zaudete? Bai, azkenengo lantxoak iten ez, muntaketan gabiltza eta ja egindako guztia eginda dago, beraz azkenengo kontuak izterakoan, biharko dena ekiteko preste egongo delakoan gaude. Prest zaudete beraz, eta ez dakit, izen ematea eta nola joan da, egia da imaginatzen dut, orain arte, oraindik jendeak apuntatu daitekeela, baina nola doa? Bai, izen emateak irikita jarraitzen dugu, baina, beti ere aforua bete arte ongo litzake irikitza, orduan dei bat ere emetikan izena emateko gertatu nahi balin bada batera jotzea, eta printzipioz badijua betetzen, hasi que posik ere zentzu hortan. Eta gainera, aurtengo batera jotzea, testuinguru berezi batean dator, ezta? Azaroaren 30ean greba feminista orokorra dugu, eta zehazki hori egongo da erdigunean. Hori da, batera jotze bat izan genuen duela 2 urte Elizondon, hark funtzio batzuk betetzen zituen, eta ikusi genuenez, Euskal Herriko neska gaztei bultzada emateko tresna egokia zela, aurretik ere udalekoak egin izan ditugu 2017tik, eta artean izan genituen beste udaleku batzuk, eta bertan egokia iruditu zitzaigun beste batera jotze bat egitea, zaintza greba orokorra zetorrela kontuan hartuta. Utopiak lehertzeraino lelopean, ezta, batera jotzea, eta modu batean edo orduan, batera jotze honen helburua hori izango da, ez? Greba orokorraren gaia edo lantzea. Bai, hori da. Batera jotziak betetzen du funtzioa momentuko biharrai erantzuteko eta tresna bezala funtzionatzen du, orduan testuinguru hortan antolatzen dugu aurtengo batera jotzia, greba horta behi dago esango dugu saria beha indartzeko, eta baitxare antolakuntza propio bat bultzatzeko, eta neska gazte bezala ere zaintza gatazko, zaintza sistemak zemodutan zeharkatzen gaitxun horren inguruan teorizatzeko gure posesiotik, naiz baitxare ongoia beste posesio bat zetatik izketan ingo duen jendiak, eta horri erantzuteko ere testuinguru hontan batera jotzea. Aipatu duzu, zareak ehuntzeko, zein garrantzitsua den batera jotzea, Euskal Herriko neska gazte ezberdinak elkartzeko eta problematikak edo iritziak elkarbanatzeko. Bai, azken finean esan bezala zaintza greba feminista datorrez, eta hor ikusten dugu gure sujetutik ekiteko behar bat. Egia da Euskal Herriko neska gazteak oro har herrian eta tokian tokiko militantziatik abiatzen dela. Hortaz, halako ekimenek laguntzen digute ez, sare horiek zabaltzen, baita akaso mugimendu feministan beste modu batera militatzen duen jendea hurbiltzen edo gurekin saretzen ere, eta bi funtzio horiek betetzen ditu ez. Batetik gure sare propioa ehuntzea, baina baita beste sare batzuetan dabien jendea gurekin harremanetan jartzea ere. Zareak ehuntzea eta indar berritzeko orduan baita ere balio du topagune batera jotzeak, ezta? Hori da, bai. Bagabiltzelako feministak Euskal Herriko neska gaztean sarian antolatuta, baina bagabiltzelako ere feminista asko beste herri mugimendu desberdinetan, orduan elkargune bezala funtzionatzen du batera jotziak eta bitxare iritzi desberdinak, toki desberdinetatik datozenak, herri mugimendu desberdinetatik datozenak, horrentzako topagune bezala eta horrek ere borroka ezberdinak ere elkar indartzen duen hortan ez, baita ere indar berritzeko elkargune bezala. Duela 2 urteko batera jotzea Elizondon izan zen, aurten Usurbilen, ez dakite Usurbilen zer nolako harrera jaso duzuen? Harrera nik uste dut oso positiboa izan dela ez, laguntza asko eskaini dizkigute herri mailan, gainera bertako neska gazte sarea ere nahiko indartsua dago eta horrek ere ahalbidetzen duelako ekimen bat herri jakin batean egitea behar diren azpiegitura guztiak kontuan hartuta ez, eta urte guztiko lanerako ere erraztasun horiek eskertzen dira eta zentzu horretan oso eskertuta gaude Usurbilgo herriari. Saiatuko gara itzultzen ere jaso duguna, ez litzake izango posible batera jotzea aurrera teatzea Usurbilgo herritxarrak eta Usurbilen lana etxen duen ere jende horredanan laguntzai gabe eta azaldu duen prestutasunik gabe zentzu hortan oso eskertuta eta espero dugu herriari bueltatuko diogula mandakoa. Aipatu dugu lehen ez da, batera jotzean greba feministaren gaia erdigunean egongo dela. Okertzen zualdin banaiz, 3 mahai inguru zentral egongo dira batera jotzean, grebarekin zerikusia duten mahai inguruak, ez da?
Bai, bueno, grebarekin baino ez, orain erdigunan ditugun problematika nagusiekin edo daukate zerikusia, lehena utopiak lertzeraino lemapean jarri dugu, eta bertan apur batez, aurretik esan dugun guztia, gehiago sozializatzeko tarte hartuko da, baita utopia hori gehiago definitzeko tartea, eta neska gazte taldeetako kideek hartuko dute parte lehen mai inguruan, eta bigarren mai inguruan berriz sujetua jarriko da zalantzan ez, mugimendu feministan eta gure barne gatazkan ere baduelako pixua, eta horretarako eragile desberdinetako eta norbanako desberdinak jardungo dira eztabaidan, eta azkenengo mai ingurua apur bat izango da greba orokorrera ez, esan dugunez guk geure sujetutik eta gure lekutik egin behar diogula ekarpena greba horri, erabakitzeko ez, zein den gure irakurketa zaintzarekiko eta ondoren hortik abiatutako antolakuntza eman dadin. Izan ere, zaintza erdigunean egongo da, eta neska gazteak zaintzaren problematikak nola gurutzatzen duen edo azalduko da, edo landuko da, batera jotzean. Zehazki edo mai inguru bat usuek bota doan bezala eztabaidatuko dana zaintza sisteman inguruan. Alde batetik egongo da hasieran hitzartziantzako tarte bat, eta hitzartze hortan hartuko dugu parte trabajadoras no domestikas eta labeko kide batek, baitxarek greba esperientzia baten egondan langile batek, Euskal Herriko Mugimendu Feministak eta Euskal Herriko Neska Gazteiak lantalde motorretik ere egongo da beste hitzartze bat, eta guri dagokigunean bakoitzak kokatuko du, ez? Zaintza sistemaren ertz desberdinak eta saiatu gera pixkat bertan errepresentazio hori edo bilatzen. Orduan guri dagokigunean kokatuko dugu Euskal Herriko Neska Gazteetatik nola zeharkatzen gaituen zaintzaren gatazkak edo, eta bertan botako da, ez? Enpleguan, arloan, betetzen ditugula zaintza lan prekarizatuenak, lan feminizatuak, enplegu arlotik kanpo ikusten dugula zela militantzia espazioetan, lagun artean, bikote heterosexualak dakaenan kasuan zen nola, neska arduratzen da askotan gizonan zaintza afektiboaz, baitxare lankarga handiago hori ikusten duguna klasean, ikusten duguna orokorrean, gizonekin partekatzen ditugun espazioetan edo, orduan, mai inguru hortan kokatuko dugu guri ertz horretatik edo nola zeharkatzen gaitun zaintzaren gatazkak, eta bigarren zati hortan hori behin kokatuta eta ertz desberdinak kokatuta zentratuko gara gehiago neska gazte bezala nola antolatu behar garen grebaren aurretik eta nola galditu behar ditugun unibertsitateak, nola galditu behar ditugun institutuak, eta bigarren zati hori izango litzake antolakuntza horretara bideratuta zentzu hortan. Hiru mai inguru zentral, batera jotzeak bali du sareak ehuntzeko, indar berritzeko, hitzaldiak, tailerrak egongo dira, baina horrez gain aisialdirako tartea ere badu batera jotzeak. Hori da, ez? Azken finean, helburua baldin bada saretzea eta harremanak sortzea uste dugu aisialdiak ere behar duela, ez? Bere espazioa eduki gure egitarauan, horregatik lehen iuntzean esaterako bertso saioa egongo da, ondoren Nola Salvador, bigarren gauean berriz Samantha Hudson, Ibilbedi, Zizta eta Erlantz, naiz DJak, hortaz, eta egunean zehar badaude ondoren tailer batzuk ere, guztia ez da izango ez, soilik saretzea edo antolatzea modu formalean ez, testuinguru informalek ere borrokatzeko espazio batzuk sortzen dituzte ondoren emaitzak emateko, eta horregatik aisialdia ere eskaintzen dugu. Eta bai izan dara autu bat, eskaintza hori aisialdiko eskaintzara izatea espazio esmisto bat. Uste dugulako ere sustatu behar dela espazio esmistoak aisialdi eremuan, orduan, autu hori oinarri hartuta edo ere saiatu gea eskaintza hori antolatzen, eta ez bakarrik aisialdiari dagokionean saiatu gea ere planteatzen ditugun printzipioei jarraiki edo batero jose eredu ahalik eta jasangarriena eta edo antolatzen, eta horri guztiari erantzutea lortzen dugu. Eta horrez gain protesta ere egingo duzu, ezta? Hori da, ez, antolatzeko beharra esan dugu lehen bazegoela, eta antolatzeko behar hori praktikara uste dugu batera jotzen ere eraman daitekela, horregatik larun bat arratsaldean mobilizazioa egongo da, eta deialdia egiten diegu herritar guztiei,
batera jotzeko mobilizaziora batzeko, kasu honetan mixtoa izango da manifestazioa, hortaz, ahalik eta jendetsuena izatea nahi genuke. Antolakuntza aipatu duzu, izan ere, ezinbestekotzat jotzen duzu antolakuntza, eta ikuspegi horretatik nola ikusten duzu Euskal Herriko neska gazteen sarea? Gure leloa da utopiak lehertzeraino, eta uste dugu utopiak balio digutela norabide bezala, balio digutelako irudikatzeko orain eta hemen ze proiektu alditzugun eraman aurrea edo utopia edo irudikatzen ditugun eszenario horietako bidean, eta utopia horiek lurreratzen dira diogu proiektu politiko konkretuetan. Orduan, eta resistentzia desberdinetan. Eta horrien adibidetako bat da greba, baina baita ere orain eta hemen eskagazte talde desberdinak aurrea eramaten dabiltzan dinamika eta proiektu desberdinak. Orduan bagabiltza eta horrek elkartzen gaitu, antolakuntza feministak, eta euko dugu ere usiokota daun bezala tarte bat ere mai inguru zentral baten proiektu ezberdin horrek ere partekatzeko batera jotzian bertan, eta hortan jarraitzeko autua etxen deula. Utopiak lehertzeraino dio leloak, izan ere distopia baten aurrean kokatzen gara, ez da? Hori da, gure relatoa azken finean saltzen digutela distopia etorkizuneko zerbait dela, ez? Etorkizunean ez dagoela zer eginik, mundua amaituko delako, eta horrek apur batera ematen gaitu geldik egotera, immobilizazio batera, eta guk sinisten dugu distopia egongoa dela, ez? Baduela jasangarriak ez diren bizitzak, eta horrek egiten gaituela, egiten duela sistema bera distopiko, eta ondorioz utopiak gaurko testuingurutik eraikitzen eta hortzimo horiek eraikitzen hasi behar garela, eta egun utopikotzat saltzen diguten errealitate hori apurtzen, ez? Herri akordioa aurkeztu du mugimendu feministak eta zaintza eskubide unibertsal giza aitortzeko eskatu du, eta zaintza sistema publiko komunitario hori lortzeko bidean, zuek zeintzuk uste dituzue izango lietezkeela eman beharreko lehenengo urratsak? Bai, herri akordioa da akordio bat eragile sozio sindikalen artean sortu duguna edo, eta bertan planteatzen da zaintza sistemaren antolaketa irauli behar dela, gaur egungo sistema kapitalista, kolonial, patriarkala irauli behar dela, ez? Orduan, hori hortzimugatzat hartuta, kokatzen dira ere premia batzuk, igual orain kolapsatu duen dauden bizitzak edo zaborgarrienak diren bizitzak behar dituzten beharretatikan edo abiatuz premia batzuk izendatzen dira herri akordioan jasotzen direnak ere, abiatuta eta premio horrekin edo izango litzake zaintza sistema publiko bat behar deula, publikotasuna aldeko defentzan berretsi behar gehala, publikotasun hori izan behar dela kalitatezkoa, privatizazioak zelatu behar ditugula, lan baldintzak duindu behar diala, bizi baldintzak duintzian aldeko posizionamentu hortan, eta herri akordioak hori jasotzen du abia puntu bezala edo, abia puntu bezala baliako lioken premio horrei erantzuteko proposamenak jasotzen ditu, beti ere hortzimugatzat horrek emango ligukelako bide gero beste proposamen batzuk artikulatu ahal izatera edo, orduan, zentzu hortan plantatzen dugu herri akordiotik edo. Izan ere, guztiak izango gara zainduak gure bizitzako momenturen batean, edo zainduak izan gara dagoeneko, eta gaizorik gaudenean, osakidetzara jotzen dugun bezala, ere eskubide hori eduki beharko genuke. Egia da, osakidetzaren kontua ez dela adibideriko berena, privatizazioan goazelako, baina, hori. Bai, azken finean, zaintza da, ez jasoten duzuna, baina ematen duzun zerbait ere bai. Eta pertsona guztiok ez dugu lan karga edo zaintza karga bera. Hortik datorrez, irakurketa neska gazteok zaintza nola zeharkatzen gaituen, noiz zaintzen dugun nola zer egoeratan, eta horrek sortzen gaitu, bilakatzen gaitu sujetu propio bat, eta hor erantzun behar diogu ez zaintzaren aferari gure ikuspuntutik. Egia da, sistema publiko komunikario hori luzera begirako planteamendu bat da, hainbat kontu apurtu behar dira, eta izan ere, oraindik bada zer hausnartu eta hausnartzeko tartea ere batera jotzean egongo da. Hori da,
zaintza sistema publiko komunitario hori edo hortzimuga, esan dugu bezala hori orain eta hemen lurreratu behar dugulako, hori hortzimuga bezala kokatuta edo orain zer egin behar dugun, ez? Orduan, zer egin behar dugun hortan, hortako antolakuntza beharrezkoa da, eta hortako beharrezkoa da antolakuntza erako, espazio batzuk sortzeako gogoetatzeko, antolakuntza hori nondik, nola, ze modutan egin behar dugun edo hausnartzeko, eta batera jotzea izango da hortako momentu bat, jasoko dalako ere hori. Esan dugun bezala, taldeakuntza zertan da bilen, ze proiektukin, zertan, ze modutan algean ere elkar elikatu, biharrezkoa dalako hori antolakuntza hortako, eta antolekuntza biharrezkoa dakaulako sistema iraultzeko bidean edo. Zene garrantzitsua da, izan batera jotzearen ostean, izan grebearen ostean, mugimendutik lanean jarraitu beharra badago. Hori da. Eta batera jotzea da mugarrietako batez, baina gero dator greba orokorra, greba orokorraren ostean beste mugarri batzuk izango ditugu, eta halako puntuek elkarrekin gaudela erakusteko balio dute ez. Ikusteko zuk egiten duzun hori ez duzula zuk zure herrian eta zure konbikzio propioz bakarrik egiten, zerbait kolektiboa dela ikusteko. Eta bukatzeko neskak, oraindik izen ematea irekita dago, mezu bat, ez dakit, ikuslei animatzeko, animatzen izan protestara joateko, izan batera jotzera joateko, mezu bat zabaltzeko. Bai, asko dakagula protestatzeko, asko dakagula salatzeko, asko dakagula ere entzuteko toki desberdinetatik, hortako izango dela batera jotzea, izango dela indar berritzeko momentu bat, bihar deguna mugimendu feministan, elikatuko garena ere beste mugimendu desberdinetan dozen feministatatik, izango dela mugarri handi bat, bereziki gaztiontzako ere oain ditugun erronka guzti hoiei aurre egiteko edo, así que, emateko izena, animatzeko, izango dela... Urte guztian borrokatzeko txute bat izango da, azkenean ordaz animatu. Eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik, Ursue Elkorta eta Uma Ulazia, animo baita ere, lanean jarraitu barra duze, baina egin berdinean ondo pasa. Oso, mila esker